praktikak bi enpresatan egin ditut, Berria Egunkarian eta EITB-n. Hirugarren mailako udan Berria Egunkarian egon nintzen, eta laugarren mailan EITB-n egon naiz, izkan-mizka zaioan. Bi enpresetan oso lan desberdinak egin ditut, adibidez Berrian, papereko ediziorako erreportajeak, albisteak, elkarrizketak idazten nituen, interneterako ere edukiak sortzen nituen, eta izkan-mizkan aldiz, galderak sortu ditut lehiaketarako, grabazioak egin ditut, denborak hartu ditut grabazioetan, beraz oso aberasgarria izan da bi enpresa desberdinetan egotea. Eta uste dut ikasle bezala oso garrantzitsua dela praktikak egitea, zeren unibertsitatean gauza asko eta oso oinarrizkoak irakasten dizkiguten arren, dena ezin da ikasi ikasgelan, eta behar da ezagutzean nola egiten duten lana enpresek, nola antolatzen diren bertako langileak lanak egiteko, eta horregatik edonori aholkatzen diot nik praktikak egiteko, eta alba da behin baino gehiagotan. Zere baita ere, pertsona oso interesgarriak ezagutzen dira, oso profesional onak ditugu inguruan, eta oso aukera ona da beraien gandik ikasteko, beraien ohiturei erreparatzeko, lana nola egiten duten ikusteko, ze besteen gandik ere ikasi dezakegu.